Bueno. Ma papà Sisi, non da con le pattia, parati su rottia, e can, vai can, gatto bruencia san. Ande están las cosas, el gato los ha comido, y el gato los ha llevado, todo eso digo yo, sé que lo digo, pero como junando. Koldo, baina nahi, Helenek esan zidan ez behintzat, zu orain dela hogei urte hasi zinenen erronkariera aztertzen da guzti hori, ba omen ziren beste persona batzuk ere, arten, oraindik ere erronkarieraren arrastoa zituztenak, baina zuk Fidelaren gana, jozen nuen, zergaiti Fidelaren gana? Ba ez, lehenago ere beste batzuen gana, baina azkenean, ba, oain amabos bat urte edo, jakin nuen, ba, zera Fidela horrek ere aski ongi egiten zuela, bere lehen guzu batek eman zidanaren helbidea, artean Iruñera etorria zen bizitzera bere familiarekin, naiz Uztarozeko etxea gorde, eta uda oro, uda guztietan eta bertara, ara, zera oporraldia pasatzera jun, hiru hilabeteetako edo da. Egi alda, Fidela, zera erronkari desitza egiten zuen azken persona genuela? Betiko kontua da, ezta. Betikoa, bai. Oraingoan eta beste baten batek ere esan duenez, ematen du baietz. Naiz, berak batzutan esana izan, ba, bera badu, beraren atzetik dihoazkion edo, zera, bi aizpa, eta, zera, ondorengoarekin ez, baina urrengoarekin, berriz, naiz gaztexiago izan, ba, berak esaten zuen, horrekin konpontzen naiz, behar bada ark bezala ez du egingo, baina gutxinez ematen du, ba, ulertzen duela, eta hitz egin ez dakin izan batera, no, ez baitut izan berarekin izateko aukerarik, ba, beti izan da, zera gaxorik egon den gizon bat zain zen, eta gaina hori dela gutxi hilda gizon hori oso zarra, oso zarkitua da. Eta alaxe ez dut izan, esan bezala berarekin egoteko betari, baina beti ere ez da egit. Gero bada herrian ere iaia un urtetan dagoen beste gizon bat, labari izenekoa. Bai, eta berak esaten du ez dakiela, baina jakin beharko litzateke zenbatera ino den hori egia, batzue badute pixka bat ukatzeko tentaldia. Zein ote da hor datorkigun hori eta hori eta badakite bere euskara desberdina dela eta baina. Aizue, baina Fidela bera konturatzen altzan euskalki baten jabe zela bera. Galtzear dagoen euskalki baten jabe zela bera, hortaz baltzun kontzientziari Fidela? Bai, bat zuen. Nola baitekoa bai behintzat, bera konturatzen zen, bera zela azkena, behin baino gehiagotan esaten zuen, ez da ni besterik, naiz lehen esan dudanarekin pixkat kontra esanean edo erori edo ez da. Baina, bai. Bera gainera harritu egiten zen eta nolaz, oraindik eta nola moldatzen zen zera ikusita, ez? Bera kontatzen zuen ez, aur zelarik bere amarekin eta amaren aizpa batekin mendi aldera eta ateratzen ziren mendiko joianeko, zera lanak eta bar. Eta orduan itxuraz haiekin asko hitz egin zuen, eta noski gainera haiek bi aizpaiek eta labarekin beti iketan ari zirenez, orduan emakumezkoen arteko edo zehaik aikasi zuen, orduan neri eta neri bezala beste edo zein gizetariri, gizonezkoa izan da ere, beti neska bagina bezala, arza... Femeninoan hitz egiten. Bai, noka, noa bete esateko. Gainera berak konturatzen zen, berak guri ez gintuen ulertzen eta gukari erresago, ez da konturatzen zen zerbait ezberdina egiten zuela. Behin ere. Guztiak arraizan dein eta nik ez zearen delegatan deurene. Eta ek delegatan dein guztia enia. Nola dakori. Eta ditun goze. Bizi dein, eze batzen. Eta arraizan zehiabazko. Eta nik ez zearen delegatan. Eta ek enia guztia. Nola dakori. Pues enia dion, klaro. Eta galte egiten dein guztiek berbeka izak. Bai, eta hala, zera bat ere ideiarik junezkero, orduan gure euskara arrunta, hola esateko, kosta egiten zitzaion. Berak, bere euskara zan bakar-bakarrik esan liteke, bere amarekin eta izabarekin ikasitakoa. Eta orduan txoko hartan ikasitako gura, eta hortik kanpo ateratzkero, alako arpegi arraro bat jartzen zuen, esan ez bezala, kontxo, zer esaten ari ote dira, edo, egia ez zuen gauza askorik ulertzen. Arantzadi elkarteak orantxe kaleratu du Atlas etnolinguistikoaren bigarren partea, eta hor oso ondo ikusten dira Euskal Herri osoko geografiako izkera ezberdinen ereduak, ez da. Ba aldago erronkarieraren egoeran dagoen beste euskalkirik? Bai, jakina, bai.
esate baterako hegoaldeko goinazarrera, edo bestela esan da Alto Navarro Meridional deitu izan dena, ezta. Gertatzen dena da, ba, euskalki horren zera eremua edo edadura, askoz ere zabalagoa, oso handia izan da, ba, gaur egun esate baterako gelditzen diren apurrak, ba, Arakilen hasi eta Artzibarreraino, dijoa, baina ja, Artzibarren ere, ba, bat edo beste izan ezik, ja ez da inor gelditzen, eta Arakilen ere, ba, seguru asko, ba, ez dakit ozen, ardi bat balin bada ere, ba, gehiago ez dira izango, eta daudenak bat izan ezik, ja oso zarrak, adinean oso aurreratuak, eta ba. Eta hor, badira, herri horietan, oaindik, laupabost herri, edo behar bada besteren bat, oaindik, persona batzuk gelditzen diranak, baina beste herri eta herrizka askotan, bakarren bat, edo la, justu, eta asko bilatu ezkero, barbitzen ezu bat edo beste, eta ba. Ez aldago hor arriskurik, eta gero, bueno, Euskaltzen diaren entzuna dut hor zerbait prestatzen ari dela horrelako linguistika munduko beste lanen bat edo, baina ez aldago arriskurik hor berandu iristeko, ba, geratzen diren personak oso zahartuak edo edadetua direnek, eta gazteak berrizia komunikabide eta beste zenbait ba, influentziakin kutsatuta aurkitzeko ere. Bai, bada arriskua eta handia gainera. Alienek aipatu duen zera liburu horren zera sarrera gizako zerian, eta hori zebera aipatu dugu. Orain dela urte gutxi batzu, Ana Maria Etxaidek argitara eman zuen zera baitare alako zera inkesta bat edo, eta hor lan horretan agertzen ziren bost pasei herritan, ja ez dago, ezer egiterik. Ja zeudenak, ba, jundirelako ez da. Jabetzen algara euskaldunok euskalkien garrantziaz? Ba, nik uste dut ezetz. Nik uste dut ezetz, eta gainera pentsatzen dut izan beharko litzatekeela norbait, norbait, nik ezagit euskaltzen diak izan beharko lukeen, ez baitakit bere eginkizuna hori ote den, baina norbait izan beharko litzateke hortaz, galera horretaz, eta ez bakarrik galtzen ari diren ere muez hitz egiteko, eta bestela, oro har. Norbait, zera, pixkat, kezkatu eta arduratu beharko litzateke horretaz, eta euskalkiak alde neurrian, ba, zera, gordetzen, edo gordetzeko zerbait, edo kanpainek ezagi kanpaino, zerbait egin beharko litzatekeela, beste gauza bada, ba, ukaezina gainera, ba, batua beharrezkoa dela, ezta, baina, zera, batak ez du besteak entzen, eta iruditzen zait, ba, behar bada eratu beharko liratekeela talde batzuk eta lekutara jun eta alik eta gehiena ba, jaso eta bar, berandu baino lehenako, ez da. Eskoletan adibidez, ez da apenas euskalkirik erakusten, badakit Bizkaian zerren bat eskola, ez bat ikastola izango dira Bizkaiera erakusten dutenak oso gutxi, horreu bako hori eta beste oso gutxi. Bai, egun hauetan zerbait haitu dugu horri buruz. Haitu dugu, badela hemen Bizkaian eta Bizkaieraz eta ari den zera irrati bat, eta nire ustez behar beharrezkoa dela, eta Bizkaierak ikaragarrizko nortasuna, eta ia beste hizkuntza bada. Ez jakin nuen biok ere erronkari alden ibilia zareten ez, erronkarieraz, hau da bertako euskalkiaz, hola hitz gutxitan esateko, zein dira hola belarrira lehenengo antzematen diren berezitasun nagusienak? Hola, bat batean esateko. Esaldi pare bat esate bat erako, gota ezkiazo. Ba, ez dakit, behar bada, kata, xia asko, eta guk normalki hau hori gura esaten duguna, kaukorik ura, eta keben, korkan, gauza biek, eta gero xan, xin, xarreiki, xosi, xatxi, eta xeta, zera asko, gero kontrazio batzuk. Esate dago, xinzra, etorri zara esateko, xingra, xindra, etorri ziren esateko, xinzeren, talako, eta zeta hori, beti fuerte xamarra ematen du. Ja, gehiago da Z, erderazko Z. ZR, ez da, orduan guretzat gogorra egiten zaigu. Eta doinua edo azentazioa zuen ere fidelako oso berezia, ez da izkia? Bai, hori oso berezia da, bai. Eta batzutan, zera, hitz batzuen, zera, azkeneko A, organikoa danean, ez da, aita, kasua, ez da. Ba, orduan berezien zuten aita, padre esateko eta aita el padre esateko dago, ezta. Haizu, gogoratzen dut Fidelak nola maite zuen euskera. Gezurra zirudin, ez zetzelako biziola oso giro euskaldun batetan, eta zer esan zion bere nietarik, ondo?
Abai, zera kanposantura joan ginen, eta lurperatu zuten egunean, eta ja pixkat bueltan gentu zela, hurbildu zitzaidan bere etxeko, zera, nieta bat, orain dela urte bete edo, zera, ez, gehiago, ba, umetiki bat izan zuena, beraz, umetiki hau, fidela zenaren zat, ba, birloba, ez da, edo biznieta esango genuke, ez da. Orduan, fidelak bere ilobari, bere nietari, esan zion, alegia, batikiari euskara irakasteko. Eta orduan, esan liteke nolabait, ba, pixka bere zera sentimenduzko, zera testamentua dugu egin zuela zera horretan. Esan nahi du bai, komentatu nizun bezala, ba, horretan erakutsi zuela euskara ganako maitasuna eta atxikimendua. Eta gogoratzen duzu, hemen gainera uste guzintza honetan dagoela. Beste motil baten, azu behin esan zen egin, ba. Bai, berak gaztea morroia. Ikusi zuenean, bera bezala hitz egiten, ze poza hartu zuen. Zintia, zehaz, morroi bat, kebentik burladako zela. Eta entuzenian, badeziara, erratzen zeia, ezan eskarazi, le digo al txiko, nontu atetamak, morroiari. Eta erantzia, tabernan, mira, me dio una alegría, porque dijo lo mismo que yo. La misma lengua, la verdad. Que me dio una alegría grande que me contestó al Tadamar, pues Tabernandio. Y antes me decíamos la taberna y ahora varias.